bendiozu nahi, bauzka potroak honek, Lizarraga pasa, eta euraldi txarra, Etxean euraldi ona genuen, eta hola ibili beharra. Akizu egoaizea. Egoaizea egualdetik ez dauden mendiak. Esaten dute euraldi onak hartzen digula egoaizea, baina batzutan horrelakoak ere. Lizarran ez. Radio. Bueno, kaixo, zuei ikusten duzue, Nafarroara etorri eta euraldi txarra. Hone bazka bere potroak. Baina, etorri bar ginen Nafarroara noski. Euskal Herriko txirrindularitza aste profesional txirrindularitzaren aste garrantzitsuenean sartzear gaude, eta aste honetan logikoan mundu osoa, txirrindularitza mundu osoa Euskal Herriari begira dagoenez, hainbat historio atera behar dira gure lasterketetan, bai Indurain Sari Nagusian, baita Euskal Herriko itzulian, baina guri beti sarmangarriena edo behintzat deigarriena eta politena Unai Espartzarena iruditzen zaigu. Duela urte batzukia elkarrizketatu zintugu Indurain Sari Nagusiaren atarian, zu txirrindulari gisa, baina afizionatu txirrindulari gisa nola bizitzen zenuen, baina orain ja bigarren urtea dezu Indurain Sari Nagusia lehiatuko dezula, baina lehiatzeaz gain antolatzen dezu. Eta beraz, zea ziklista kompleto, baina totalmente kompleto. Beraz, zure historia kontatzeko gaude hemen, baina baita ere, zuen mailaz, kontinental mailaz hitz egiteko, denboraldi hasi dezu, Iaz Balears taldean, bigarren urtea, eta hori da, jakin nahi dugun lehenengo hau, nola hasi dezu urtea, Unai? Urtea ondo hasi ginen, hor Castellón Sari Nagusian iesaldian sartu nintzen, eta, sentsazioak onak izaten ari dira, egia da orain Alentejon otitis bat harrapatu dudala, eta, hortxe gabiltza ondo rekuperatzen, eta larun baterako usteet prest egongo naizela, hori 100% lehiatzeko. Sari Nagusia, Indurain Sari Nagusia, askorentzat, Euskal Herritar askorentzat egun berezia da, zuretzat urteko eguna da. Bai, hori da, azkenean, Lizarra, naiz eta hiri bat esan, herri bat da, eta justo hor parte hartzea txikitatik bizi izan dudala urtero, ez? Bai momentu honenak, baina baita ere momentu txarrenak, ez? Adibidez, hori elurra egin zuen urtean, ze estresa egon zen, ze edo neutralizatu behar zen urtean erorketa batengatik ere hortxe nebilen. Eta hori ikusita gero eta ikusita ze esfortzu dagoen horren atzean, parte hartzea kriston berezia da eta niretzat oso hunkigarria. Horreko minutuetan itzengo du pixkat zer datorren aurten Indurain Sari Nagusian, partaidetza, antolakuntza eta bar, baina baita ere denboraldi hasieraz hitz egin nahi nuen zurekin eta zuen taldeaz, bai taldea kontinental mailako, estatu mailako taldea da, hau da, estatu mailako izanik, hau da, Espainiarra izanik, bai derrigor duela txirrindulariak profesionalak izatea eta egitura profesionala izatea. Orain, denboraldiaren hasiera amaituta, nahiko intenso izan da zuentzat hasiera, beti Espainiako hainbat errepide, hainbat lasterketan egonik helburuak daude. Lehenengo edo bigarren lasterketa Mallorca da, taldearentzat gakoa den lasterketa, eta beraz, hor nola sentitu zarete errepideetan? Bai, esan dudan moduan, temporada hasieran hor Valentzian ondo hasi zen, ez? Iesaldian sartuta, gero lehenengo taldean bitxirrindulari sartu genituen. Egia da gero Mallorcan eta Valentzian ez zirela gauzak ondo edo nahi genuen bezala atera, ez? Eta iesaldiei batzuk ies egin zuten. Baina gero usteet klip aldaketa izan genuela eta bai Andaluziako klasiketan, Murtzia, Almeria eta Jaenen, bai Gran Caminon eta bai aste honetan Portugalen, nahiko ondo ibili garela, ez? Eta beti esaldietan protagonistak izaten, eta gero Alentejon, Arrabidan Txema top 10 bat eginez, eta Alentejon Ricard Fito 12garrena, orduan nik uste temporada hasiera nahiko txukun egin degula, jarraitu behar dugula bide honetik top diren lasterketetan protagonistak izaten, iesaldietan eta bar, eta gero gure mailako lasterketetan, puntu 2 mailakoetan edo horrelako lasterketetan gure aukerak ondo probetxatu gauzak lehiatzeko. Demoraldiko lehenengo gunean iesaldiaren bila joan ziren, hori baita taldearen filosofia, iesaldietan protagonismoa izatea, ze beste guztia nahiko zaila da. Bai, azkenean badakigu World Tour mailako txirrindularekin oso zaila dela aurrez aurre lehiatzea, azkenean
munduko txirrindulari hoberenak dira, material hoberenarekin, azkenean onenak izan da, hor aurrez aurre egotea, saia, orduan biatu behar ditugu gure aukerak, adibidez, hori, iesaldietan, nor daki, noizbait lo egingo duten eta iritsiko den iesaldia, orduan, probetxatu behar dugu gure aukerak, badakigu zeintzuk diren eta eguneko egunera eraman. Uzi puntuak pixkata astu, eta zuei uzi puntuek gutxi esaten dizuete. Guri adibidez ez digute, ez dugu pentsatzen utzi puntuetan, ez? Egia da, izan behar dela erantzun bat, edo emaitza, ez? Azkenean lehiatu behar ditugu lasterketak eta utzi puntuak etorriko direla, baina egia da kontinental mailan ez direla horren garrantzitsuak. Continental Profesional 3 talde ditu Euskal Herrian, Kerfarma, Caja eta Euskaltel. Ze diferentzia dago horrelako talde baten, Continental Profesional talde baten, eta zuen taldearekin? Badakigu Continental Profesionalei soldataragoak eta uzi jartzen dizkietela, zuei estatu bakoitzeko federazioek markatzen dizkizuete arauak, beraz hori diferentzia, soldata minima gutxiagoa da, baina gero egituran eta zertan aldatzen da kategoria baten edo bestean egon? Azkenean presupuestoa, protein mailakoak handiagoa daukate, horregatik maila altuago batean daude. Eta, hori ere, presioan ere nabaritzen da, azkenean, uste, protein mailako txirrindulariek presio gehiago izango dutela, puntuak jaso behar dituzte, gainera orain Espainiako itzulean egoteko top 30an egon behar dira, orduan beraiek bai edo bai lortu behar dituztela uzi puntuak, orduan nik uste hori ere presio puntu bat igoko dietela, eta uste guk oraindik ez gara iritsi presio puntu hortara, guk azkenean ez digute eskatzen garaipenak lortzea edo uzi puntuak lortzea, bizik eta horrelako lasterketetan iesaldira joatea, gure maiota telebistan agertzea, eta gero baten bat sartu baditeke aurrean, begira, kriston karrera, eta hori pixkat. Taldeak, publiko egin duen bide horretan, dagoela estatuko lasterketa zaratago egutegi zabalagoa lortzea, eta ez bakarrik Portugalen, baita ere Frantzian, Belgikan, ikusi genuen nola taldeak lesamen lehiatu zuen. Horrelako lasterketan egoteko, bulegotik lan asko egin behar da, baina baita ere lasterketan ikusi behar dute antolatzaileek lasterketan presente dagoen taldea zaretela. Hori da, azkenean, esan dizun moduan, iaz Turkiara joan ginen, Rumaniara, Portugal edo Espainia, eta aurten iaz izan genituen arazo batzuk, ze Frantzian egutegian gerukagun lasterketa batzuk erori ziren. Aldiz aurten, ondo egitearen seinale, gonbidatzen ari gaituzte pila bat, eta, uste hori seinale ona dela eta aurrera jarritu behar degula. Kontran gertatzen da, itxura ona ematean, beti gertatzen da, txarrendoari batzuk alde egiten dutela, ze eskaintza hobeagoak jasotzen dituztela. Iaz, Alex Molenarrek urte oso ona egin zuen, batez ere, Gran Camino gehien bat ibilizala oso duin, eta, kontran aurten, Caja Ruralek eraman du logikoa, horrelako maila eman da, jauzia ematea, taldeari hori gertatzen zaio, Caja Ruralei berari ere gertatu zaio aurten, dena berregituratu behar izatea, jendea mantentzeko eta lehiagortasuna mantentzeko. Hori da, azkenean iaz, Alex, Sergi Darder, Caja Ruralera joan dira, hori da ondo egitearen seinali, lehiakorrak izan ginela, eta urten talde egitura berdintxua da, 7 txirrindulari jarraitzen degula taldean, eta gero amaterretik pasatu diren 5 txirrindulari igo dira, eta nik uste ondo egiten ari garela, eta oso ambiente ona dagoela taldean, orduan horrek ere eragin positiboa dauka gero lasterketei begira. Eta Unai Espartzari dagokionez, helburuekin. Indurain esatea, gero itzen duen Indurainez. Baina, txirrindulari profesional bezala garatzeko bide horretan, ze helbururekin lan egiten duzu gaur. Egunez egun geroz eta hobeago izatea, edo behintzat saiatzen izatea, eta gero, nire helburua taldea bezala iesaldietan sartzea da, taldeari laguntzea alden neurrian, eta, egunen batean aukera bat badago, edo aukera bat agertzen bada, ondo aprobetxatu,
eta hori, batez ere, maiota erakustea telebistan eta konbatiba izatea. Horretarako, orain arte bai esaldietan ikusi zaitu behin baino gehiagotan, baina zuretzako ibilbideak batzutan zailak dira topatzea, ze, igotzailea, txikia, gaur egun bilatzen dira beste mota bateko txerrendulariak, baina zuk ere, zure tokia dakazu eta honetan. Bai, hori da, ezkenean, egia da lautadan, zailagoa daukadala taldeari aportatzea, baina adibidez alentejon edo kotxera jaisten nintzen boteginen bidia edo beste gauza batzuk egitera edo esaldietan sartzea. Orduan, beti daukegu bakoitzak bere lana, bakoitzak bere aukerak eta aprobetxatu behar dira. Eta hemendik aurrera, eta orain ja Indurain bizitzea ingo du, baina Indurain pasata ze gutegirekin lan ingo du taldeak eta baizu? Suposatzen dut Asturias etorriko dala, gero Andorra ere etorriko da, txapelketak. Asturias aurretik daukagu bitzuli Frantzian, Region Pais de la Loire eta Tour de Loiretxer. Nire kasuan Loiretxer daukate egituran. Oso ondo gominatuta frantsesa. 6 urtez ikasi nuen, así que... La Loire-Xer. Eta gero Asturias, Beiras, Espainiako txapelketak, gero... Andorra ere, pongo? Bai, Sibiu Tour, Andorra, gero Euskal Herriko klasikak, Ordizia, Getxo, Burgos, Gaztela eta León, eta pixkat horiek. Gero bai Frantzian izango dugula beste bat, abuztuan, beste karre batzuk, eta uste horten ere Istanbuleko turra egingo dugula. Zarete bakarrak izango, baten bat ere bertan izangoa. Oso lasterketa polita. Bai, eta hortaz aparte, Indurain sari nagusia antolatzea. Familia osoa sartu da zure erruagatik antolakuntza honetan, Lizarrako txerrenduaren elkartearen antolakuntza horretan, eta niri gehien bat gustatuko litzaidakena aldarrikatzea, eta duela biru saio Ordiziako klasikoarekin izan ginen hitz egiten, bai Ordiziako klasikoa, bai zuek ere, bai Getxo, bai Durango, baita ere Ordizia, bolondrasak zaretela. Gustatzen zaizuelako lan handia egiten dezuela, zu profesionalen zanik, baina hor egiten dezun lana bolondrasa da eta zuen borondate honenarekin. Bai, hori da, azkenean Miguel Indurain sari nagusia antolatzen duten jende guztia ez du ezer irabazten, bere lana aparte daukate eta bere denbora librean saiatzen dira edo ez dira saiatzen, antolatzen dute horrelako lasterketa bat .pro izan da, orduan. Nik uste horrelako lasterketak ere rebeindikatu behar direla, ze oso erraza, ez da erraza, baina zure lana baldin bada lasterketa bat ateratzea, azkenean zure euneko eunaren denbora hortara bideratzen duzu. Baina adibidez lasterketa honetan, zure denbora librearen euneko euna egiten duzu, orduan, usteet gauza asko sakrifikatzen direla ere denboraldetik lasterketa hau edo lasterketa hauek ateratzeko. Orduan nik usteet baloratu behar direla benetan, hori Ordizia, Getxo, Lizarrako lasterketak, Durango, ez direlako asko geratzen eta gelditzen badira, azkenean hau guztia negozio bat bilakatuko dela. Zer berri dauke aurten Indurain sari nagusia, ibilbidea berdina bada, edo guztiz berdina, baina partidetza bai polita datorrela. Polita ikusteko, zuretzat lehiatzeko ez dut uste hain polita izango denik. Rekorri aldetik aldatuko den gauza bakarra da hasieran, Gareseko partea bueltatzen da, Murietako bi itzuli egin ordez gero bakarra izango dugu, eta gero mendaten atala berdina izango da, 4 aldiz Ibarrako igoera, 2 aldiz Eraul, Larradia, Gergillao eta Lezaun. Orduan gehi Iratxe. Orduan, oso lasterketa gogorra izango da, 200 kilometro inguru eta 3.500 metro desnibela, ez dela gutxi, portu bakarra ez izateko, azkenean 4 kilometroko portua da luzeena. Orduan nik uste dut oso karrera gogorra izango dela eta gainera 20 taldetik 10 izango dira World Tour eta gero, protein mailan direnak, baina berez World Tourrak dira. World Tour Camouflage. Ez adibidez Tudor, Total Energy eta horrelako taldeak. Esaten genuen bezala, partaidetza ondo izango dezuela, 10 World Tour taldekin, baina txerrenduari onak ere izango dira talde horietan.
Bai, hori da, azkenean UAD taldeak edo zein txirrindulariek karrita, beste taldeko lidera izan daitezke, ez? Orduan, esango nuke UAD taldeko zazpiak, pues, irabasteko lehian ibili daitezkela, baina, bueno, batez ere, Magnulti, Del Toro, Arrieta, Pablo Torres, Marc Soler, Gros Charner, daude aurre inskripzioan, bueno, gero ere Euskaldunak, ez? Jon Izagirre, irabazita dela, Alex Aramburu, Tiboniz, bere urteko lehenengo lasterketa Lizarran izango dela, eta ja ikusi dugula nola horrelako muruak ondo etortzen zaiola. Gero Tudorren Mark Hirschi, ez? Oso txirrindulari ona dela, eta gainera urtea oso ondo hasi dela. Eta, bueno, batez ere horiek izango dira nik uste potenteenak karrerari dagokionez. Txirrindulari top etorri bar dira Lizarrara. Ibilbidari dagokionez, eta egia da bere historian Indurain sari nagusi edo izan dituen izen guztiak gogorragoak edo arinagoak izan dira, adibidez bere garaian Lizarragator igotzen ziren, baina ez dakit oraintxe antolakuntzari taldeen feedbacka zeiriste zaio lasterketa gian ezain gogorra edo gogorrago, zer eskatzen dute taldeek ibilbidari dagokionez ere, euren iritzia emango dutela, seguro no? Bueno, esate dute rekorrido gogorra dela. Nik badakit talderen batek ez dela etortzen edo esaten dute ez direla etortzen rekorrido gogorregia delako, ze urrengo astelenean itzulia daukate eta hori da eskusa. Ja, ez dakit egia izango den edo ez den izango, baina hori esaten dute. Orduan egia da rekorridoa exigentea dela, gogorra dela, gainera Lizarrako pasadan kriston latigoa sortzen da, nik esango nuke bizitako latigori gogorrena, ez da txantxa. Baina esagunena izango zen. Ez nuen ezagutzen. Izan zen sorpresa ia, ze adibidez nik ez nuen pentsatzen 5 kilometroko barkatu. Noala. Lasai. Hori, azkenean ez da normalean latigoak kilometro batekoak dira, edo baina hau iraun dezake Lizarratik, agian Iratxeraino edo Bilatuertaraino, ez da bakarrik Inmakuladako latigoa, baizik eta luzatzen dela pila bat. Bai, ja amaitzeko, eta gauza bat aldarrikatu nahi dut, eta kanagonetako ikuslek ikusi duzue, Indurain sari nagusia antolatzen ari direla Lizarrako txirrindulari elkartean, baina dagoeneko aurten 2 lasterketa antolatu dituzte, kadet eta juniorrenak. Azkenekoa juniorrena pasaren igandean izan zen, beraz, Indurain sari nagusia buruan, baina beste ez dakitzen kristo azkate pertsona hauek euren buruan. Indurain sari nagusia eta 15 egunetara Cirilo Zunzarren oroimenezkoa izango dute, afizionatu mailakoa, eta ezke zuen karrera sorta, gero udan zenbat karrera egiten dituzute, askotan zure amarekin, lehendakariarekin hitz egiten dut, ez dagoela asterik momentu batzutan denboraldian Lizarrako txirrindulari elkarteak ez duela zerbait antolatzen, eta hori meritua handia da. Bai, eta gero ahaztu zaizu, edo ez dakit, ez daizun ahaztu, baina oraintxe bertan aurkezten ari da lehenengo edizioa Lizarrako Klasika Junior, Memorial Manolo Azkona izango dela maiatzak 18, eta hori izango dela internazional mailako junior klasika berri bat, eta hori gutxi geneukagun beste bat sortuko dugula. Orduan, ez dira bakarriko 24 karrera urtean, baizik eta urtez, edo 25, urtez urte maila igotzen ari da, eta horrek esari du exigentzia altuagoa dela. Bai, eta ez dira bakarrik batzuk badirela herriko karrera txikiak, baina Indurain sari nagusia Lizarrako klasikoa, emakumezkoen Lizarrako saria, Espainiako koparen baitan, badakazuela kriston meritua. Unai amaitzeko zure helburu pertsonala, non egon dezu denboraldi amaieran, eta ez dakit zure txirrindularitza bizitza noraka bideratu nahi dezun. Nire helburua edo nire ametsa oraintxe bertan larun batean dago. Ez niri gustatuko litzaidake esaldian sartzea, ere egia da saia dela, ze sortea asko egiten du, baina niri gustatuko litzaidake eta saiatuko nahi sartzen. Gero denboraldi amaieran niri gustatuko litzaidake temporada hasieran baino hobeto egotea, ez?
puntu bat egia da aurten nabaritzen dudan nire burua iaz baino puntu bat aurrerago, amaieran ere pixka bat hobekuntza izatea eta bueno, politena izango litzateke, urren urtean berriro egotea hemen, ez? Hori izango zen urtea ondo amaitzea. Egia da, gero helburu pertsonalak edo taldeko helburuak bete behar ditu dela eta oso pauso aurrera egitea, baina bueno, orokorrean hori izango zen. Eta amaierako galdera, ahaztu gabe, guk ere baditugula gure amaierako galderak, eta zuekin gainera proposa. Txerrenduari guztiei galdetzen ari gara, eta antolatzaileei baita ere, zure soldata, txerrenduari profesionala izana, zure soldatarekin emango lizuke Lizarran edo Lizarraldean etxe bat erosteko edo profesionalaztea, baina ez du hainbesterako ematen profesionaltasunak. Ez, oraindik ere ez dit ematen horretarako, baina bueno, poliki. Aurresten, edozein langile bezala aurresten joan bartzara, guk ere, bide berdinetik jarraitu behar dugu. Baina, bueno, batzutan ikusten dugula, agian, emiratzekoek danak milioitik gora daudela kobratzen, edozein etxe erosi dezaketela edozein momentutan, baina euren ondoan badaudela, ia estatuko soldata minimoaren baitan dauden langileak. Eskerrik asko nahi beti bezala. Eta bestela, klaseak ematera. Hori, eta beti alternatibarekin eskerrik asko nahi, tarte hartzeagatik, larun baterako onena opa dizuegu. Aurten ez duzue, ez Indurain Sari Nagusia Euskal Herriko itzulea gurekin ikusiko, kolore naranjarekin, baina beste alde batean egongo gara, ikusentzunezkoak sortzen noski, eta beraz, jarrituko dugu noski, aficionatu, kadete, junior, eta barreko azterketekin. Eskerrik asko beti bezala, eta aurren arte izan untxa. Eskerrik asko zuei eta txirrindulariak jarraitzen dizuten jende guztiari, lan pilo bat egiten du Jorge eta Martinek Euskal Txirrindularitza jarraitzeko eta bisibilitatea izateko. Beraz, zuei ere eskerrik asko. Mi eskerrik nahi. Eta eskerrik asko laboral kutxari bai.